Kaixo nere super txiki eta super familie, zer modu zaudete. Arrituko dizue, nondikan nabilen buelta bat ematen. Batzutan, ez asko baino, batzutan, priska bat bajoiakin gaudenian edo zerbait ola keskatzen diunean, esatet, noa buelta bat ematea hierrira. Gogorarazteko, bizitza honetan ez gaudela betirako edo behintzat gorputz honekin, eta ondo pentsatzeko ea merezi duen sufritzen ari zaren horregatik sufritzen. Bai, ze azkenean gero denbora pasatzen da eta hiltzea tokatzen zaigunean seguraski momentu hortan pentsatuko duzu ez zula merezi izan ez da sufrimendu izpirik ere. Hori gogorazteko gaur nator zuena. Jo?